Eta, eskua berotzeko. Furgonetan dabilenak, bai. Meritua daka, dior. Zeni, hamaika egunez ibiltzen naiz korrika, bai. Eta hor, furgonetakoa zen balelo dakizkin. Bai, oi, artea, Bai, nola da. Dena gaina, errimatuak. Bere behar dan modun, zein gozu ba. Ez que, euskaldunak ea, eta... Nola da, hoi da. Tipi tapa, korrika. Horrima asonantea, no, baina? Petaka bodega. Petaka bodega. Petaka bodega, horri. Ipi, ika. Ondo dihoa, ondo dihoa. Bado bestia. Ika. Badator korrika. Oso ondo hor. Ika. Korrika. Jasta. Yes. Hau da, ari. Gu korrika, lari. Ondo. Edo zen. Baina hori da, edo zen hitzak zu bukaer hartu eta egin, ez dakit. Ba, une, ze ona loitzune. Ja sta, indeu, indeu. Motibatu ite zaitu. Hombre, benik ingoizu da razio hori. Bai, baina erremana aldatzen junda, Garai batian, etzian olako errimak iten. Leluak ere. Lehenengua. Nola izan zan, lehenengua? Lehenengua izan zan. Gu euskarari bai, o zuk? Zuk ere? Euskararen, zu ere, zu ergati hori, mesedez. Osea, belarrik. Bai, gu nino indik, zu ere, euskararen alde. Bai. Ondo. Papa. Bai, zu ere, euskararen alde. Olako zehuz izan zen. Baina geho, hor ikusi zuten, ondo zijuala, bapatian, jendia, berantzuna, ontzuan da. Eta motibatu intzian. Gora etorri zian. Eta bigarrena izan zen. Bai, izan zen. AEK, euskararen alternatiba, herritarra eta korrika. Hoi da? Gero, jarraitze zuen, Bai, koma. Korrika, bai. Euskararen, alde, olako mugimendua, denok guazen, koma zeukan, horrekin ja, koma, esan subordinatu, koma duna, horrekin, pentsa hor furgonetan. Horrek, etzekan errimoik, etzun euskaldun batek, asmatu, errimagabe. Eta umia doi nola ikasiko zuten, ba? Umiak nola ikasiko zuten. Ta dantza. Ta errindola nola ingo zu korrika. Ezintza, eka. Euskara alternatiba. Korrika. Ezin da ikastolan umia nola erakutsi. Hombre. Oi. No, aurten zeo zentzun dut horri buruz. Umiak eta... Ezin zutela da. Ta ritmoa eta arraro. Bueno, leluak inetzen izango. Leluak inetzen. Bueno, tira, baina orduan, oi, intzitzaien, ja, gora igozian, eta kaia norbaitek, oza, furgonetakoak, ja, baja emantzun, esan zuen bian nik berriraz nator, oza, oi, zer da, eta orduan ja esan zuten... Evoluzionatu zen. Evoluzionatu zen. Garapena, garatu. Orduan... Evoluzionatu, euskaltzain diak onartua dauka. Ba, bale, orduan esan dezakegu, ba, evoluzionatu. Orduan, bai. Evoluzionatu intzan, eta ja juntzian, bai. Ja, gauza laburragoetara. Oso laburra. Eta errimatuak, euskaldunok, gauza bat ondo iten bakigu. Eta da, itz jokok iten. Hombre. Eharra. Bertxolaritzaren sehaska. Aska hontan, eta, bai. Sehaska eta litera eta dena. Dena, gara. Eta, bai, gotxe. Bertxolaritza. Eta odolian. Odolian, hoi da. Petaka bodega. Oh, eta behala, eta aite zeskizu, da jendi azuk, ai, eta hor dunka balelotan ere zantzuten baguazen, hau aplikatzea, ez? Bai. Eta hor dun ja, zizitzaizkigun, gainera hor, sintesia. Zer da bertxolaritza? Sintesia. Eta hor dun, hor txe. Gauza gutxikin, gauza asko esan. Hoi da. Ta hor azizian, euska aldun. Buah! Hoi eharra izan zen. Hoi izan zen. Osa, denak bera txundituta. Euskalduna, euskalduna. Eta gainera, ez da, osa, esan nahi azukan horren. Osa, alduzun, dun. Eta euskaldun. Aldun. Osa, da, botere dun. Eharra. Bia, como eskarpeaz. Buah! Bai. Geo, batzuk. Armatu zuen. Buah! Batzuk.
bueno, batzuk, batzu, oh! Eske, oi, esatezu, begi biztan eukiet, ez dakiz emat urtetan, askotan, eta ez zait inoiz okurritu, eta etortzei abia, bapatean gara, be, eta batzuk, bat, ni, oi, batez, batzu dezu, batzu gugea, batzuk eta bat nik, bat, zoragarria, oida, oida. Nola esan daiteke gauza gehiago, itz gutxiki. Esto. Oh, eta gero ja. Eta gero, ba, gero brutala, aurtengoa brutala, brutala. Klika. Kabe kilokin. Hombre, guria, ya está, dena esan da, no? Ta, zu bakizu, oi, euskera dala. Bakizu? Klika esan da. Hombre? Oi, euskera da, kabe kilokin, oi, guria da. Esta, eta ez tezu, ez zer gehiago esan behar, internazionalizatu indeu leloa. Bai. Klika, denak esateko modun, horrez dago tzatzu, ez? Edo nork esan dezake, claro. Eta guria. Ta deno dakite euskera zegiala. Ta hemen dikan aurrea, bai? Beraz esate izuten, bai? Asko zen laburragoak izango ja. Hombre, jaztako! Zea, zut! Zart, esan da, euskera zeizela. Hombre, eta jendea jaztaka denbora, hola, lelo luze bat esateko, gaude, hemen dena komprimitzen. Bago, la. Otx, etx, za, je, txe, edo, txitxa, txitukariarekin. Za, txia, txu, zu, txia, ju. Eta ulertzea, jep, aizea, eta bakite, nire bakite, euskera zeizela. Hombre. Ondo, eta gero ere hor izan daiteke, xiu, ez. Hombre, deno dakite, euskaldunak nola egiten daun parra. Ja, ez. Bai, bai, egia da, kaletik soaz, eta entzuten da, oza, edo zein izkinetan umiak eta entzute dituzu. Kar. Eske kadekilokin. Guria. Bai, guria. Hombre, eske ez dakit nola. Ez gian, orduan, bai, hori, Bai, izan daitek, Kar, karrika. Karrika. Ja sta, indeu. Indeu beste urte dagoen lua. Beste berotuta, ja, gea. Hori, zuk esan dizuna, bokalak. Bokalak. Korrikara. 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 Mantxa bada bai, oso asko luzatzen bada, ez, porque da, oi ez, bai, ondo, korrika, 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 eta bazen berotzea, korrika, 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 korrika.